Agerraldia ingo gaur, hementxe Bilbon, Uribarri auzoan, eta, lehen ditegia zan, alkarteren batzuk eta behitutan, badabiz olako xeak egiten, Eta gaurkoa, bertako auzo alkartekoek deitu dabe, eta handizerik etorri jakuz, auzo alkarteko kide bi, Uxue Zugazaga eta Markel Martinez dira. Egunon bioi? Egunon. Goixetik izu berrezari, eskerretzen da hori gainera, bai? Esan dugu, ez da? Hor, ekimena daukazuela, agerraldia daukazuela, turistifikazioak Uribarri auzoan be eragina daukala binozue eta Bilbo osoa gainera, Uri tensionatu lezbe, izentetako asmoa eta badago, eta horrek eukilik gero bere eragin positiboa, nahiko genduke behintzat, ez da? Ze eretsi daukazu horretaz? Hiri osoa udaletzeak Eusko Jaurlaritzari egin dion eskaria, hiri osoa hiri tentsionatu bezala izendatzeko eskari hori pauso positibo bat bezala ulertzen dugu. Horrek epe laburrean aurrera pausoak ekarri beharko lituzkelako besteak beste etxebizitza alokairuaren presioan. Baina uste dugun neurri deigarria dela udalak bultzatzen dituen turismo politikak kontrako noranzkoan doazelako, orain gutxi ikusi ditugun makroekitaldiak, eraikitzen ari diren hotelu herriak, guk egiten dugun irakurketa da, zuzen ere, udalak sustatzen duela gorantzka doan turismo eredu bat. Hau da, instituzioek egiten duten apustu argia dela Bilbo hiri eskaparate baten alde egitea, eta esan bezala eredu honek talka egiten du bizigarria izango den auzo eredu batekin, Hau da, udalak duen ikuspegi zabala turismoarekiko, helburua ez da dagoen turismo eskaintza setzea, baizik eta turismo gehiago erakartzea eta turismo azpiegitura gehiago sortzea horri aurre egiteko, Orduan, gure planteamendua, plataforma sozialetik egiten dugun planteamendua da turistifikazioaren kasuan, naiz eta neurri puntualak egon, eztabaidak zerikusia duela turismo eredu batekin, Zentzu horretan, orain arte udalak, ikusita etxebizitzaren problematika agendan dagoela, eta turistifikazioaren problematika agendan dagoela, atera ditu nolabaiteko neurri puntualak edo, partzesko neurriak, aurten udalak etxebizitza turistikoen eskaintzan esku hartzeko hirigintza antolamendu plan orokorra aprobatu du. Bertan, etxebizitza turistikoen eskaintza mugatzeko zenbait neurri planteatzen dira, baina, berriro ere dagoen bezala usten du, Eta gure irakurketa da, jadanik nolabait gainezka gaudela, tope bat ikutu dugula, eta gure auzoan nabaria da turismo eskaintzari dagokionez, eta ez dirudi udalak horretan esku hartuko duenik. Eta, hori salatzera etorrezari ona, eta turistifikazioak zeuen inguruan, zeuen auzoan eragina daukala gainera. Uribarren zeintzuk dira honen eraginak? Bai, eraginak askotarikoak dira, eta zen beharra dago, era transbertsalean eragiten dutela auzokideon bizitzetan. Eta gure ustez, guk identifikatzen dugun arazo nagusia, etxebizitzaren asuntoarekin dauka zerikusia. Alde batetik pisu turistikoen hazkunde honek suposatzen du etxebizitza eskaintza gutxiago dagoela auzokideontzat, hau da, etxebizitza kopuru gutxiago auzokideontzat, eta beste alde batetik eskaintza bera jeisten denez, eta etxebizitzaren presioa merkatu librean nahiko igota egonda, eskaintza jeisten bada, etxebizitzaren presioak gora egiten du, beraz. Asko zailtzen du etxebizitzarako sarbidea bera ere, eta honek eragin zuzena du, adibidez, Gazteongan edo egoera zaurgarrian egon daitekeen jende horrengan. Beraz, hori arazo nagusi gisa, talde batetik, eta beste alde batetik uste dugu, auzoaren ehundura komunitarioan beran eragin zuzena duela, eredu hau zentsu batean izan daiteke eredu atomizatzaile bat, auzoaren ehundura komunitarioa degradatzen duena, ikusten dugu alde batetik nola betiko komertzio txiki eta lokalek itxi egiten duten, eta kaden handiek, eta auzoan inoiz ikusi ez ditugun kaden handiek
hartzen duten bere tokia, horrek suposatzen duenarekin. Ikusten dugu ere nola gure auzoek izan dituzte historikoki elkarte kultura eta undura komunitario sendoak, eta nola doazen degradatuz pizkanaka, daukagu Bilboko Alde Zaharraren kasua, non undura komunitarioa degradatuta dagoela salatzen duten, eta, bueno, espero dezakegu gauzan gauzak horrela jarraitzen badute, horrelako zeo zer etor daiteke da gurera ere. Eta gauza gehiago hartzen dozu, ez? Bai, bueno, Markel egia aurreratu ditu asko, ez? Osea, zentrala da etxe bizitzaren problematika, osea, hori arazo kezkagarria da eta zentzu horretan pronostikoa ezinezkoa da. Ateratzen diren komertzio motak, ez? Ja, ikusi ditugu blokerrak, turistek maletak usteko takilleroak, etxe bizitza turistikoak besterik ez eskaintzen dituzten inmobiliariak. Gero badago beste kasu oso argigarri bat dela funikularra, ez? Dela auzokideok betidanik auzotik Artxandara igotzeko erabili izan dugun garraio publikoa. Bueno, pues ja nabaritzen dira kolak, ez? Horrek sortzen dituen deserosotasun guztiekin. Bai. Horako xera dira, beraz, batez bezalek igarritan dituzuenak, eta honen aurrean gainera, pentsa dozue, hau erakutsi egin behar bada, eta protesta ekitaldi antolatu dozu, ez da zer egiteko asmo daukazue? Hori da, protesta ekitaldia bera da gaur, 7 erdietan, auzoan, Uribarrin, eta paneran hasiko da, bukatuko da Funikolarriko plazan, eta protesta bera satiraz beteko ekimen bat izatea espero dugu, zeinetan auzoan turismoak kaltetu dituen gune horiek bizitatuko ditugun, turistaz jantziko garen, eta forma satiriko baten errebindikazio bat aurrera aterako dugu, ez? Eta, zentzu kronologikoan ere jartzeko ekimen hau ez dela lanketa puntual bat, baizik eta kurtso osoan landu izan dugun dinamika bat izan dela. Hasieran egon ginen pixka bat barneko lan egiten, egin genuen datuen bilketa bat, datuen bilketa horretan oinarrituta plataforma sozialak egiten duen irakurketa politikoa garatu genuen, egin ditugu asanblada irekiak, beste eragile batzuekin bilerak, jende asko batu da dinamikara, eta beraz, kurtso bukaerarako hau prestatu dugu, espero dugula jende asko eta jende gehiago batzea, eta horrela izango da kurtsoko itxiera. Protesta ekitaldia, eta okerrezpanago neurri eskaria badaukazu, ez da? Proposamenen batzuk badaukazu ez eginda, ez? Bai, hemen proposamen nagusia bada, planteatzen dugula markoa izan behar dela turismoaren desazkunde. Ulertuta, turismoaren hartu beharreko neurriak eredu mailakoak direla, hemen eredu bat dagoela, turistifikazio eredua, eta instituzioan apustua badela eredu honetan sakontzea, eta guk logika horretan uste dugu markoa aurkakoa izan beharko lukeela, eredu horretan ez sakondu, baizik eta desasi egin behar dugula, baina hala ere eta sartzen bagara ere partxe puntuaretan edo neurri txikietan uste dugu baliagarria izango litzatekela, adibidez lizentziak edo eta bestelako kontrol mekanismoak esartzea pisu turistikoen irekiaren prozedura horretan, ez? Eta adibidez badaukagu datu nahiko harrigarri bat aipatzeko 12 inspektore daudela soilik Euskal Autonomia Erkidegoan pisu turistikoen materian, eta perspektiban jartzeko gura auzoan daukagu ditugu legez dauden 200 pisu turistiko eta legez kanpo uste dugu daukagula horren bikoitza, ulertzeko nola 12 inspektore Euskal Autonomia Erkidego osoan azpiegitura hain handi batentzako ez dela oso proportzionala, eta hori badela isla da nola ez dagoen kontrol mekanismorik. Eta orduan hori esan dakoa. Uste dugula partxako aliagarriak izan daitezkela forma puntualean, ez dira nahikoa, eta uste dugu hemen behar ditugula neurri globalak eta eredu mailako neurriak. Markel Zugasa eta Markel Martinez pakatu, eta Uxue Zugasa, eskerrik asko honaz etorretegaitik eta honen barri emotegaitik, eta bila gauzako betzen dira, bai? Bai. Gaur, 7 erditan Panera plazan ikusiko dugu elkar. Horretxe deialdi eginda, gero arte? Gero arte, agur. Barriak barri.